saioan gaude eta 6 dira gurekin jarraitzen duten lehiakideak. Talentu ikaragarria duten 6 lehiakide. Beñat, Maria, Ane, Andoni, Irati eta Udara. Dakizuenez, Udara, aurreko saioan Xabin eta Goretiren kontra lehiatu ostean, bagoazera itzuli da. Lehiakideak azken txampan murgildu dira, eta hemendik aurrera epaimaikidek ez dute errukirik izango. Adi guztiok, ze gaurko festa, astera doa! Igizaikez palkotik momentutxo batez, kartulekoan elagunen artean. Begira iguzu denon zuzen begitara. Azalpen ugari zordizkiguzu eta ezaiguzu hizkuntza hau ez dela geurea. Geurea. Errefaltxu bat izan dugula maite. Geure arteko besarkada eta malkoa. Lurretik lorera, loretik bihotzera, legetatik urrun, malkotatik etu, ezaidak lagun, eskutik helduta begitara, herriak zutik jarraituko diagula. Begira, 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 nekuzako gaudela ezaiguzu. Seikote, Gabon, ongi etorri berriz ere? Bueno, nola zaudete? Oso Poliki, urduri. poliki, azken txampa iristen ari gara, Topera, topera! Topera? Wow, indarrez beteta, Andoni? Ondo, ona. Ilusio askokin, ez? Azkenian, danok dauko zerbait berezisa eta gerozta gutxi augare, orduan nik uste horrek be bizi asko ematen dotzala. Ane? Maria? Geroz eta presio gehiago da, hori baita esan barra. Hori ere egia da. Eta hemendik? Jo, zezagun ni ba, berriz hemen egotea benetan izugarria da. Beraiekin eta zuekin ja zei izan da ere, izugarria da. Hori esan bar nizun Udara, bigarren aukera hau aprobetxatzeko pres, ez da? Bai, Eta zure topera honen emateko aprobetxatu. oso ondo. Eta Irati? Oso pozik eta lasai baina orduri. Bueno, kendu urritasunak gainetik, eta orain bai. Zuek pres baldin bazauete, segi bakestitzera eta jarraian hementxe izango zaituztegu. Txalo, Vale. beroa! Animo, koderia! Bero arte! Eta astero bezala nola ez, hementxe ditugu gure epaimaikideak aurkeztu ditzagun behar den bezala. Carmele Larrinaga. Bárbara Streisand. Eta bikote hau, bikote hau, Ángel Alkain eta Xavier Zaldiak. Tapia eta Leturia. Nola ez, gaur ere zoragarri, Ilenia Baglietto. Kaixo! The Cranberries. Iker Villa. Bon Jovi.
Gabon, Alex Sardui! Eta nola ez, Maria Amorategi! Kaixo! Eta gure gaurko luxuzko gonbidatua. Eta nola ez, gustora egoten zarenez, baur, errepikatu duzu. Aritz Mendiola! Bueno, zortzikote, nola zaudete? Urduri? Ondo? Bebai, gaur. Gu ez gaude bate urduri. Ez zaudete ez. Gogo etorri gara, presioni gabe, lehian ez gerako sartuko. Eta bueno, ez dakizuek, baina ni ikuskizunekin hasteko irrikaz nago. Eta nola ez, Aritz Mendiola, zu izango zara lehenengoa. Presta zaude! Bai, Bai? Ni preparen minaz bentalako. Beroa da? Ni, bai, bero iten dugu eta aparte, ba. Gaur Beitu. topera nator. Bueno. Gaur topera nator. Gaur Ari. ondo pasetan bakarrik ez, gaur irabaztera nator. Noren esku? Nor izango duzu lagun? Udara. Udara. Eta nola mola duzatete? Ondo? Ta? Itzel. Kantarekin era gustora, arazorik ez? Kantie, bueno, niretzako apur berreta izen da, dantza azken bida. Baina, bueno, ikusko zu. Koreografia eta Ikusko zu, guzti. Bueno, Ari, zu prest? Ni prest. Ba, udara, zaidakazu, beraz? Animo eta txalo bero bat. Aritz Mendiola eta Udara Diez. Ate nagusitik bueltatu diren bi artista izugarriak. Udara! Zer moduz? Ondo. Posik, bueltan egoteko? Irrikitan. Oso pozik nago bagoazen berri egotagatik. Oso pozik. Cake by the Ocean. Bagi zenan, ez da? Uh-oh. Joe Jonas. Crazy. Ai. Abesti honek indar pila bat dauka, beraz. Espero dut nire indar guztia berriz ateratzea eta, albada berri saltzatzea mundu guztia dantzatzen. Ikusi biko, zelan ataraten dana, ezta? Aritz, amazing. Amazing! Izango da itxelat, denetan. Cake by the Ocean. Ai. Hori, kantan aipatzen da itxasoa eta tarta. Cake bat eta beste cake bat zuentzako. Bueno, zue konpondu, Aritz! Ez duka graziarik, Plazero bada, zuga esa besti, Oso no paseko gula. Belarri zen sartu ja, txabal. Buah, belarri barruen dekote. Zelan urtengo daba? Hola egiten badu. Hola egiten bagun. Zelan urtengo daba? Txarto ez, imposible. Egoso dago. Baina ez jan, ez asko ezin dala jan ba. Que asko. Pizkatu behin dago. Lehenengoak gara, gainera orain zuertan itzulinaz. Ni lehenengo galetxoren esenetik ezki, Eta berriz ere, gure artean Aritz Mendiola eta Udara Diez. Oh no, see you walking around like it's a funeral. Why so serious, girl, why just feel it cold? We just getting started, don't you tiptoe, tiptoe. Waste time with a masterpiece, to waste time with a masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm going up for this sweet baby. Oh, let's lose our minds and go crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll cake by the ocean. Walk for me, baby. I'll be Titi, you'll be Naomi. Oh, let's lose our minds and go crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll cake by the ocean. Goddamn, see you leaking frosting from your own hands. One another taste and begging, yes ma'am. I'm tired of all this candy on no
waste time with a masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you lean so carefully, less time than you sleep. Talk to me, baby. I'm going back for this twisted crazy world. Let's lose our minds and go crazy, crazy, go crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be kicked by the ocean. Walk for me, baby. Walk for me now. I'll be leading you, be Naomi. Whoa. Let's lose our minds and go crazy, go crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be kicked by the ocean. Red velvet, vanilla, chocolate in my life. Confetti, I'm ready, I need it every night. Red velvet, vanilla, ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be kicked by the ocean. Ai, ai, ai. Ay, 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 ay. Zelako saio hasiera potentea, Udara. Benetan, gozada bat da, zuik guztia, zelako bizipoza transmititze duzu, zelako rollo ona, eta zukaritz erronka izan duzu ez da. Okerez banabil, hasiera batean etzenun bat ere gustoko dantzatzea, ez Ni, da? nik jo berba, bai. Ni hasi nintzenien guazenen. Nik dantzan, bueno, zu bakizu ganera. Bai, Dantzan, bakit. nola, nintzen oso ondo konpontzen gana Carlos egin zataten. Carlos, nik dantzan ez. Eta gaur bai. Gaur Eta dantzan, gaur? bai. Bai. Ondo egiten du. Ikusi Bai. behar zuen orain dela 2 urte. Eta orain, a ber, egia da. Zein da, zein? Egin zera. Ze ona, ze ona. Bueno, zuek gozatu dezute, gustora egon zarete? Bai. Bai. Bai? Ai, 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 ai. Ai, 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 guazen Ai, ai, ai. entzutera, ia zer dioten epaimaikide. Nolatan utzi genion honi aldeiten, nolatan? Hoxe nintzen pensatzen ni. Brava, oso ona, oso ona. Bai, ekipo zoragarria egin duzue, eta hori da, Zurinek esan duena, bizipoza, izugarrizko bizipoza transmititzen duzula, eta hori gu eskertzen dugu, gainero gero dantzan, salero handia duzu, onda bestean duzu, txika. Maria. Ba, niri iruditu zait kriston aktitude ona, zenutela hotza gainean. Pentsatzen un iritsi behartzala momentu bat abestian, ez, hainbeste dantzarekin jetxin behartzala, agian, ba, kalidadea edo zerbait, baina egonda hor kriston regularra, eta hori asko baloratzen dut, ze azkenean, bueno, nahi tokatu zait baita hemen dantzaitea, eta oso zaila da aurrera eramatea, hasieratik, bueno, famarekin, zurekin, hasieratik bukaerar arte, energia hori eta regularra izatea, eta ez izatea pixka bat deskontrola. Zorion. Gazteak dira, bai. Nire bai, nola dira? Alex? Bueno. Ai. Horrek zerbait izan nahi du. Bueno. Guztiatena da, blokien zuela, bizen arteko batura hori jozuela ondo. Eta igertezan, abeslari bi dauzela, ez bat eta beste laguntzen. Eta hori lortzi ez tarrasa. Orden, zentzu horretatik ez hori zona, gero agotzien, bai, ajuste batzuk, desafino batzuk, eta, bueno, baina... Resalto kasau zenien, eta finetien. Hori da, normalen hau da. Ja, bueno, ondo, zari. Bueno, ale segondo. Oso ondo. Ez dago bat ere gaizki, hori da. Ez nun espero. Ba, azteko, zorionak bioi, izugarri gustatu zait. Egia, desafine batzuk egon diela. Baina, bueno, nik uste, bai udalarentzat eta bai zuretzat aritz abesti oso aproposa zala. Eta, bai, nire ustez behintzat bai. Eta oso ondo defendatu duzue, dantza primeran, biok, gainera. Biok. Yes. Eta hori, Mariak esan duena bai, jarrera, txapo, oso ondo. Beraz, zorionak. Bueno, hortxe entzun ditugu epaimaikideen iritziak, eta gero xago jakin gotuko zegertatzen den. Zorionak berriz ere Udara. Zorionak, eta txalo, bero bat. Eta ari, hartu tokia. Oso ondo. Ba, jazta. Lehenengoa izan naz, kendu gainetik. A ber, pozik nau. Super ondo pasain dut, aritzekin, publikoarekin, baina pizkat gehiago espero nun, nigaz. Nitan pizkat gehiago espero nun, baina bueno, izugarri izan da, esan badu. Bero baino beroago hasi dugu gaua eta oztu ez dadin segi dezagun gure bigarren bikotearekin. Iker Villa, Bon Jovi! Norekin batera bestuko duzu, Iker? Norekin abestuko dut, holan jantzita.
fenomeno handi batekin, ez da? Andonirekin. Andoniok egin, nola ez? Nola ez? Bai, oso ondo. Artista da, ikusi dugu, ja, eta gaur ez da gitxi hau izango. Izango duzue. Iker, hau zure lehenengo aldia da karakterizauta? Bai, Eta? bai. Oso posik, Bai? oso posik. Jo, Bai? Bai. A ber, zutitu. Ia, ikus dezagun. Bueno. Topera, Tope. Oso ondo. Zu pres, eza? Bai, oso pres. Ba, segi presatzera. Ederto. Eta ziur nago, hauek biek primeran pasako dutela. Ikus ditzagun, euren entxeguak. Prest. Bai. Venga. Ze gustuko, ezta? Elimina la player. Slippery when wet. Horixe bera. Mira, no mugitzen diren. Orduan pres rokeatzeko nigaz. Hombre! Ni ez dakit pres nagoen zugaz rokeatzeko, baina egon beharko naz. Pres, rock and roll! Abesti hau aspalditik esautzen nun, juergan abestu dut. Ni banekien bere gustoko izango zala. It does make a difference in that at the shop. Oh, they have waited. Wow, living on a prayer. Amigo! Ematen dugu biziz. Abesti honekin ezin ez konfiatu oso tono altua dakarako. Sing my hand, and it makes it I swear. Wow, living on a prayer. Ikaragarri harritu nau, Andonik dakan tonu erregistroa, osea, brutala. We got each other, and that's a lot for love. We give it a shot. Yeah! Venga, mugitu bello. Hau ez da rock and rolla, hau da rock Andoni. Ni. Bueno, pues hemen hau itxoiten Ikerri, eta egin behar dugu kriston kanta hau, emango jogu behar duen tributo. Kaixo, zer modu, Bon Jovi! Ederki zauz, Eta zure, bai. Oso guapo. Prest dana emoteko eta platoa zutan ipintzeko. Ni bai. Eta zu? Ni bai, zurekin gainero. Eta zuekin, Iker Villa eta Andoni Oiokiegi. Tell me what you were gonna die. You don't better try. You got all this love, it's so good. So tough. China walks the diner all day, walking for a man. He brings some her pain for love, for love. She says we gotta hold on to what we got. It doesn't make a difference if we make it or not. We got each other, and that's all that for love. We'll give it a shot. Whoa, we're halfway there. Oh, living on a prayer. Take my hand, and we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer. Tommy got his training hard. Now he's holding in. We used to make it talk so slow. It's slow. Gina brings her running away. She cries in her dad's under his waist. Baby, it's okay. Someday. Come on. We gotta hold on to what we got. It doesn't make a difference if we make it or not. We got each other, and that's all that for love. We're giving a shot. Oh, we're halfway there. Oh, living on a prayer. Take my hand, and we'll make it, I swear.
Bikote, indarrez beteta eman diogu hasiera gaurko saioari, Guau, indarra Andoni, zer moduz? Ondo. Ondo junda? Bon Jovi, a tope. Hartu garras, a tope, Bon Jovi a tope, claro. Iker, gustora? Oso gustora. Bai, bueno. Herbalescence. Bai, total. Kalite. Guapo zaudete. Ia. Ondo, botella, Bai. ondo. Energia asko egin, ezta? Energia, Leturia? Energia, bai, baina, ja. Zer, Zerbait bat dañek, Io. Zer? Zer nahi du horrek? Zerbait bat dagoen. Ilenia, bota. Beitu, bueno, kriston espektakulua izan da, eta primeran pasatu dugu hemen, baina niri garbitasuna falta izan zait. Batez ere zure aldetik, Andoni. Hasieran arazoak eduki dituzu zapiarekin, mikroarekin, atera zaizu, eta igarri dugu hemen. Eta holako gauzak ezin ditugu igarri hemen. Eta gainera, behin esan izun, zu oso nazarela hori estaltzen, eta, bueno, bai, guen gainatzen, ez? Moduren baten. Eta gaur ez duzu lortu. Sentitzen dut pila bat, baina ez duzu lortu. Eta, bueno, behitu zein momentutan gauden, programan, orduan, bueno, gauza horiek zaindu egin behar dira. Beti. Naizta gertatzen dira, zuzenean gaude eta gertatzen dira. Baina zaindu. Eta kontuz, eta guri ez erakutsi zer gertatzen den hor barruan. Bale? Maria? Nik uste dut oso harro egoteko aktuazio bat izan dela. Bueno, indarra falta izan zait, momentu batzuetan, ez? Buia hori ematen dezunean nik nahi dut sentitu indarra, baino nota oso agudotara iritsi zara, ondo iritsi zara, hori ez du eozeinek egiten. Eta, bueno, agian bai da egia mugimenduak ez diala definituak izan, baina, bueno, nik uste hori zure nortasuna dela, eta nik, hola, maite zaitut, eta naizta, eta hori egin maiteko zaitut ere. Eskerrik asko. Neuretzat, nik entzun deukitut abestuten, baina nik hor ikustia zuzenien abesten pasa bat izan da. Horrein zuzen tonterizek asako guztiat ez ganera, nire horre gauzak asko guztiat ez. Baina benetan, tio, hori, Mariak esan da moduen, arro egoteko moduko izan dela. Bai. Eskerrik asko. Alex Arduin. Ego zaren tranquila, abestu zu, linea ondoran zubia. Gero horrek, agudok eta heldu dinien bai egozera, erreten nidu eta burtsuet, han pentsamintuen. Eta horrek ferneuen zaitu, porbet. Eta, bueno, ez dela ikerregaz bikote oso ona induzue, benetan. Eskerrik asko. Bueno, Andoni, artista, eskerrik asko beste mire. Ai, ama! Txalo, bero bat. Iker, zorionak. Orain bai, hartu atxeden. Behar bezala. Ikusiko gara gero. Gero arte, Andoni, eskerrik asko. Zejatorra den. Bueno. Behintzat lasaitua bada, eta egin dugu altzana, eta nik uste nahi kondo atera gara, osea. Konturatuta nola nihon, nahi kondo atera. Eta gorputza asko mugitu dugu lehenengo bi ikuskizun hauetan. Ez dakit agian lasaixiago hartzeko ordua iritsi da. Alex, zurekin batera lortuko dugu lasaitasun horretara iristea, akaso edo ez? Bai, Iepa. Bai. Kantu ederra, ez da? Kantu ederra, gatsa. Bai, ederra. Eta norekin batera? Anegaz. Nerekin batera berriz ere. Ondo, oso gustora, lehenbe batera egonda gauz, eta ja bigarren aldi horretan ja ezagutzen gara lez, beren partea honen ata dago eta oso ondo onda. Ederki, bazuek ikusteko irrikaz gaude, beraz? Segi prestatzera? Goitu! Eta jarraian hementxe jasoko zaituztegu. Eta guk ikus dezagun nola moldatu den gure hurrengo bikotea entxeguetan. Gertzaenaz. Ata kontu. Bakizu? Eta, jo. Gari, hola, Abestixia asko gustau jat, oso ezaguna da. Eta bueno, aber ze moduz itxan duen. Lastan alen baino lehen aska gaiteza. Abesti nostalgikoa da. Bai, bada bai. Eta barruko nostalgia atera bihau. Baina orain, maitia lehen baino lehen aska gaiteza. ¿Lo es? Ja, prepareu! Anak edeko lana nervizioa. Eta egiz izan,
nervio hori holan eta danantzako atratie ona da. Bueno, hemen zaudete, rutinan sartuta, ez? Eta, bueno, aber nola azten zeaten gauzak kontatzen edo aitortzen. Ez dira betiko garaionena. Irudikatu nahi duen sentimendua, hori, baina aspertuta gaudela, da oso tristea dela, maitasuna bukatu indala. Bai, zindagizut, ezin zudala inoiz gezurrik esan eta zaude zigur. Terrible urtema da. Hori. Flipeo, gozue, flipeo. Baina esateko, nahiko lasain hau, eta oso gogotsu gainera, ikusiko zeitzen duten, baina behintzet, ja prest, sartzeko prest. Horrek nervioak... Alboratu deuz. Bai. Ja, fresko gauz, abesteko gogoako eta matxako. Jazta, bai. Duderi pari. Entzun, Txalo bero bat, Alex Ardui eta Ane Rotentzak. Ez dira betiko garaionenak, azken finean izaki utxakara. Parearen ostean datorrek aitza, uda berririk ez uretzat. Denborak aurrera geten gabian, ta orain ezin itzi izan ginena. Rutinaren morroiak bihurtu gara, lastan alen baino lehen aska gaitezan. Ohartu gabe arrun bilakatuta, ohartu gabe heldu gara mugara. Mundu bai hautsi zaigu gainera, maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Ez dakigun non dagoen oberena, bila dezagun beste lekuetan. Bai, zindagizut, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ere bizitzaren onena, baina oran maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Bai, zindagizut, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena, baina oran maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Bikote, zelako kantu polita eta ze polita egin dezuten, ezta? Eskerrik asko. Bai, Gustora? oso. Bai? Bai. Ia ba, zer dioten gure epaileek? Bueno, nik oso urduri ikusi dotan, gaurkoan, eta ikusi dut. Esan nahi dut. Andoniri esan diotan bezala, engainatu egin behar diguzue. Bai, badakit. Eta ez gaituzu engainatu,
Ahotsaletik primeran egonda, oso polita izan da, oso ahots polita daukazu, niri pila bat gustatzen zait, benetan. Baina ezin dugu igarri zer gertatzen zaizun. Oholtza gainean zaudenian. Ulertzen orduen, bueno, hori da zure erronka aurrengorako, hori ikastia. Bale? Ez da egun baten ikasten den zeo zer, baina poliki-poliki hori ikasin biozu. Guen gainatzen. Iker? Alex, Ane, niri oso polita iruditu zait. Oso polita, benetan. Ilenak esan duen moduan, baduzu kriston ahotza, oso ahots polita, eta bion arteko simbiosi hori izan da magikoa, benetan. Zorionak oso polita izan da. Hori lortu gendun, lehenengo abestu gendunetik, ja lortu gendun estrellan kontaktu hori eta hortik desarrollegu melodi guztiz, ez? Eskerrik asko, benetan. Maria. Orain arte nik uste dut ez detela ikusi gaur bezala zure ahotsa. Eta nahi nizun aholku bat eman, ez dakit zure abestiak egiten dituzun edo egin nahi dituzun, baino nire ustez estilo pertsonal honetan oso ondo moldatzen zara. Zerbait txikia, baino oso ondo egina, eta ez askotan entzuten zaitut kantatzen, igual haren bi abestiak edo azkenean beste zerbait behar dutenak igual, eta igual zure mundua da, zerbait txikia horrela goxoa, ze benetan zure ahotsa gaur brutala izan da. Mila esker. Eta asko gustatu zait. Esan dezaket baita ere, baina hola, tempoarekin ikusi zaitutela pixka bat, baina ez da, galduta momentu batean, baina hori, ni zu anintz, horrelako abestiak egingo nituzke, txikiak, berentzait, inglesez, euskeraz, erderaz, baina horrela. Ondo? Tapia eta Leturia, Carmele, norbait zerbait esan nahi du? Nei gustatu zait, hartu esan tonua. Beti izan dut, bot de pito zeitzela gustatzen, orduan hartu dezu tonua, zeure tonuan kantatzeko. Hori asmatu dezu. Beste danatetik, mejoratu lehike, ni uste mejoratu lehike. Osondo. Ederki, eskerrik asko, bikote. Mila esker. Ane, bakizu. Iritziak eta batez ere aholkoak hartzeko, jasotzeko eta aurrera egiteko. Eskerrik asko polita. Oina, etxebe hartu. Alex? Nere betiko gauzak, ez? Urduritasuna eta olako gauzak, ez naz oso gustora gelditu besta, baina, egin da bila dana. Dantzatu eta unkitzeko abestiak izan ditugu. Ia zer datorkigun, orain, Maria Amonategi. Gabon! Zer ekarriko diguzuzuk? Ez dakit akordatzen zaten, baino Iratik aurreko aurten, aurreko urten nik. Ez dakit akordatzen zaten, baino Iratik aurreko astean aukeratu nindun, eta berak esan zuen, inglesez abestuko zuela. Eta? Badakit etzaiola gustatzen, eta orduan ez diot jarri inglesa, jarri diot frantsesa. Toma ya. Osondo, ederki. Total, ja, hasieratik ikasi behar badu, bidaz inporta zaio inglesa edo frantsesa abestea. Gainera kantu, zoragarri bat, ez da? Maite deten abesti bat, eta erronkazan disfrutatzea. Immunitatea daukazu, hartu abesti hau ikasi aldezun bezala, ze frantsesa ez dut behin eitzein, eta disfrutatu. Hori izan bere erronka. Ederki. Jarraian ikusiko dugu nola moldatzen zareten, frantsesakin, eta ikuskizun berri hontan. Maria, prestatzera? Animo! Eta bi neskaue prestatzen diren bitartean ikus ezagun nola konpondu diren entxeguetan. Abesti berezi bat aukeratu dut zutzako. Hau. Ni behan. Etxen, komentatu zenun, inglesez tokatuko zait, inglesa ez dakit, eta pentsatu dugu. A ber, inglesa ez daki, frantsesa ere ez, orduan aldatuko dugu eta orain frantsesa. Iratik aukeratu dinau, eta nik erronka zaila jarri diot, baino badakitelako immunitatea duela. Eta nik nahi dut ikusi Irati tesitura hontan. Done moi... A ber, mesedez lagundu. Ez dakit ingelesa abesten eta orain frantsesa sartu dit. De bijoux de ce Chanel, je me vais pas, donnez-moi un limousine, ça me ferait quoi, pa-para. Gehien gustatzen zaidan zatia pa-para. Normal, ez du ikasi beharrik hori jabadaki. Eta politena da. L'amour, la joie, de la bonne humeur.
Nork esango zuen immunitatea izatea erraza izango zela. Kontzientea naiz lan izugarria daukadala egiteko, baina bueno, aterako dut. Gaur lasainago, baina badaukat. Dantza. Frantsesa eta turuta. Baina, takoirik gabe! Turuta! Iritsi da trena! Bai, benga, guazen. Ondo pasa barezu? Bai. Bai, ez da? Bai. Ezin da jun, imune da. Beraz, disfrutatu. Txalo bero bat, Maria Morategi eta Irati Moralesentzat. Donnez-moi un suite à riche, je ne veux pas des bijoux de chez Chanel, je ne veux pas. Donnez-moi une limousine, ça me figue quoi, Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un noir et Neuchâtel n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Je veux l'amour, la soie, de la monimée. N'est pas votre scène qui va bonbonner, mais je veux que veut la main sous le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je ne marre de vos manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains, je suis comme ça. Je parle fort, je suis franche, excusez-moi. Fini l'époque sur moi, ne cassez là, j'en ai marre des langues des bois. Ne gardez-moi d'une manière, vous s'en vais pas, excuse comme ça. Je suis comme ça. Je veux l'amour, la soie, de la bonne humeur. N'est pas votre argent, ni pas mon bonheur. Moi je veux que la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux l'amour, la soie, de la bonne humeur. N'est pas votre argent qui va mon bonheur. Moi je veux que la main sous le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Irati. Ai, ama, itota nago. Ze ona. Zelako erronka zenuen aurretik, eh? Bai. Eta? Ongi junda? Bai, gauza bat. Oso ondo junda. Bai, bota. Ama, Mariarekin abestu dut. Gati! Ai, ama. Irati, artistie, nire pensatzen, holak moitu bezainik zegoela eta frantzez. Eta turutan zarata hori grabatuta. Bai. Hoi, zuzenien zen. Ai, zoragarri. Irati,
konkistatu nazu. Ai, maite zaitut zaldiaz. Jetem. Jetem, mon amour. Ilenia. Bueno, ni abesti honen oso fana naiz, asko gustatzen zaita abesti hau. Eta gauza desberdinak ikusi ditut, irati. Bueno, biok oso ondo, bixak oso ondo, primeran, baina iratiri esateko, bale? Turutan, primeran. Benetan. Egia da. Baina itzel moldatu zara, oso ondo, sorionak turutaldetik. Eskerrik asko. Bigarren gauza, ahotsa, brutala. Oso ondo, benetan, sorionak. Eta hirugarren gauza. Badago beste zehozer. Urduri jarria. Bai. Zer gertatu da gorputzarekin, Maripili? Nekin zer egin. Indarra faltatu zaigu, pila bat. Ezin ditugu mugimenduak, holan egin. Indarra behar dugu, irati hori lortu behar dugu. Beraz, urrengorako, bakizu, norekin inbiar dozun. Nirekin. Bale. Eta hau da nazan esateko, berarekin kantatzeko. Patrocina Ilenia. Hori behar dugu. Bai ala bai. Bai, irati? Bale. Bale, hori kontutan hartu. Negin ezin gozuta. Alex. Konfizantza larrei diguzu. Konfizantza larrei. Apurtxu ben nervioso zago bezala bai. Konzentrazio puntu hori ukiteko. Zer, osara soltiei. Eurek igual esango zuen dantzarako osara apurre flojo. Nik esango dut kantarako osara apurre solte. Apurtxu ben konzentrazioa gehitxo bidala, agotza koloketako, eroateko, ez? Osondo gozara, Ezagutzena, mejoretako eta holako abesti kompleju baten dekozen partiek batzeko, lotura horrek lortzeko, bai apurtxu bete konfizantza gehiago eta puntu bet nerviosoa eukibi zenkela. Ongara komentetan dekozule oso estilo propioa eta jarraitzezule naizta edozein abestien zure estiloan jarraitzezule eta hori ikusteko dela. Eta beste hizkuntza baten. Eta beste hizkuntza baten ganera eta alan dabe zure estiloan jarraitzezu eta itzela izen da, sasen abesti bat zure estiloan. Eskerrik asko. Eta hizkuntzaren kontuari helduz, zuk Mari aukeratu zenuen, ingelesez kantatzeko eta bapatean frantsesez. Bai. Orduan diot nik, urrengon kantuan, bai ingelesez, ezta? Bai. Venga. Bueno, amaitzeko, Iker. Gehitzeko itxi. Zure jarrera nik uste agian indar pizka bat falta izan dela, baina alaitasuna izan duzu nahiko eta soberan. Osa, bai, benetan, oso jarrera laia eta hori gustatu zait pillo. Así que, nabarmentzeko hori, batez ere. Oso ondo. Bueno, irati. Laburpena, kontzentrazioa, indarra, gorputza girazpena, hori lantzeko geratzen da, hotxaldetik oso ondo. Geroxeago jakingo dugu ze gertatzen den. Bale? Orain, atxeden hartu, eta gero arte politia. Eskerrik asko. Agur. Ai, ze pozik nagoen, tonua atera zait, eta, bueno, bai, indar pizka bat, baina ezkei totan nengoen jo ez nekien zer egin gehiago, eta, bueno, oso ondo pasatu dute holtza gainean Mariarekin, eta errepikatzeko gogoekin. Maia harrigarriaz gozatzen ari gara gau honetan, baina uste dut erlaxatzeko eta dibertitzeko momentu ere iritsi dela oraingoan. Tapia eta Leturia, Xabier Saldiaz eta Angel Alkain. Bikote, oraingoan ez duzue inungo lehiakiderekin kantatuko, zuek bakarrik abestuko bezute. Bauan, ordu. Beraz presiorik ez. Astea pasaretek nik, Saldiaz aguantatzen, ensaioak, egunero... Bueno, batxean, presta ditzagun ondo belarriak ere bai. Orain datorrena belarrientzako poesia bai da. Txalo bero bat, Angel Alkain eta Xabier Saldiaz entzat. Afinauta da, ozta? Bazekian lanean jolasten ere bai, ez dakidan gauzarik ez diategi nahi. Ere izango aizerbaiterako gai, begingo handiak ui lanedan jai. Hai, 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 ilanetan jai. Lan, hai, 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 ilanetan jai. Ongi divertitzeko mutiletan eska, aski diragi esku eta irudbeta. Asegunez jaieta,
ezagutu munduan. Bada zertxo bat hartu nahi dut kontuan, ez dakit nola esplikatu kantuan. Angel alkain dut hemen ere onduan. Gure bizitza juerga, gure za juerga eta parranda. Gero egunez lo egiten dugu entzanda. Horren errudun etxaden bat omen da. Dulun gabiltzan seguru nahi handa. Festari festa, dale egin behar gauero. Festari festa, hor nabili egunero. Gure etxaia benetan dagoero. Zigortzen gaitu inoiz utxegin ezkero. Festari festa, hor nabili behar gauero. Festari festa, hor nabili egunero. Gure etxaia benetan dagoero. Zigortzen gaitu inoiz utxegin ezkero. Gure etxaia benetan dagoero. Zigortzen gaitu inoiz utxegin ezkero. Eskio! Eskio! Itxaso! Itxaso! Eskio! Bueno, beste nahi batzue, beste disko berri bat atea deu. Beste bat! Beste bi dauzkau, lasai. Gaba luzea, Erromeria ingo dugu, etorriko zaitu da, entzun da. Compostela, Compostela, la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Zutako inei, joten. Bikote. Etorri ona, mesedez. Benetan, eskerrik asko. Momentu hau behar genuen, eskerrik asko. Izan da, bai, nik behar nuen, benetan, izan da mundiala. Bigote hau, lugo. A ver, bikote. Benetan, ni super gustora nago, baina uste dut hau bestela, pasako sekulet, eskutik alde ingo digula. Zer da hori? Gero jarraituko dugu erromerian, bale? Gero jarraituko dugu. Hortxe akazu baina. Epa! Bikote, eskerrik asko. Venga, hartu aukia. Venga. Bentela zago modurik. Bueno, gure coachekin divertitzeko tartea ere izan dugu, baina itzul gaitezen lehiakideekin. Urrengo bikotea, Carmele Larrinaga. Ai, Carmele, eskalako atmosfera sortu dut eta ja joan zaiburua, barkatu. Carmele, zer moduz? Oso ondok. Ongi? Bai. Nik ederki ikusten zaitut. Bai, gustatzen zait hau Luka, ezta? Bai. Aurreko zen ere, Luk ederra. Gaurkoan ere, bai. Bai, zaila da, osea, Barbararen sudurra egitea, baina, bueno, eta aurreko txoarekin eta... Zoragarri zaude. Bai, oso. Norekin abestuko duzu? Ba, gure Mariarekin. Maria Redondorekin. Lehengoen berarekin lan egiteko. Eta gainera oso abesti polita, Tell Him, Celine Dion eta Barbara Streisand, eta da izugarrizko historia polita. Eta hainbat kolore ditu, interpretazioan eta saiatuko gara, bueno, ba, emozio hori transmititzen. Eta, bueno, eta ondo, abesten. Saiatuko zarete eta lortuko ez dute. Ez dakat inungo zalantzarik. Carmele, segi prestatzera. Animo! Eta ikus dezagun nola ibiliren Maria eta Carmele entzeguetan. Ba, begira, ze, oparitxoa daukat zuretzat. Ezagutzen duzu? Argi zegoen, 10. saioa izan da, enukela abesti errex bat izango. Baina hau oso zaila da, Carmele? Ez, hau da, gozatzeko abesti bat, sentimendu handia duten abestia, eta gozatzeko da, zoragarria, entzuten duzunean, flipatuko duzu. Mariak dantza gehiagin du. Oain da, lasaitzeko momentua, eta unkitzeko momentua. Tell him that the sun and moon rising his eyes, reach out to him. Guk abesti honekin jendea unkitu nahi dugu, ezta? Bai. Eta badakigu epaimaien gehien unkitzen dala saldiaz dala. Ea bihotzean jotzen dio bete-betean. Tell
That's in his eyes. Barbarita eta Zelin, dia hori da como duelo de divas edo lan. Bai. Gurea izango da askoz ere unkigarriagoa. Gaur tokatzen zait lasaitasuna transmititzea platoan, etortzen den Carmele, eta egiten ditugun pixka baritera. Celine, what a beautiful are you? Oh, Barbara, thank you. Oh, darling, the two divas of the Euskal Telebista. Yeah, ETV, we love you. Oh, yes. Zuekin, Carmele Larrinaga eta Maria Redondo. I'm scared, so afraid to show I care. Will he think me weak if I tremble when I speak? There's another one he's thinking of. Maybe he's in love. I'd feel like a fool. Life can be so cruel. I don't know what to do. I've been there with my heart out in my hand, but what you must understand, you can't let a chance to love him pass you by. Tell him that the sun and moon rise in his eyes. Reach out to him and whisper tender words so soft and sweet. Hold him close to feel your heartbeat. Love will be the gift you give yourself. Love is light that surely glows in the hearts of those who know. It's a steady flame that grows. Feed the fire with all the passion you couldn't know. Tonight love will assure its place. This memory time cannot erase. Just faith will lead love where it has to go. Tell him that the sun and moon rise in his eyes. Reach out to him and whisper words so soft and sweet. Hold him close to feel his heartbeat. Love will be the gift you give yourself. Ooh, ooh. Never let him go. Neskak, itzela. Benetan, itzela. Zorionak. Eskerrik asko. Zorionak. Lasai. Ai, Xavier, ai, ama. Lasai, onak. A ber, Xavier, hartu arnasa, bota, hartu eta bota. Lehenengo, bigarren esalditik, nehar bat iantzen. Ez que nahi zitan gata zen, zehati nahi. Zer gertatu da? Hemen, eta orain. Ba... Ezin da esplikatu. Magic. Gainit, ezin da esplikatu. Hori, ne barrua sartu behar da hortako. Oso ondo, neskak. Oso ondo. Eskerrik asko. Oso ondo. Eskerrik asko. Alex. Oso sarrera ona.
oso sarrera ona. Nervizio puntu egaz, eta nervizio hori mantentzen, kontroletan. Oso ondo, benetan. Eta gero abestiek linea badeko eta linea oso ondo jarraituz. Baina, ni emozionen abeda da, sarreriek. Ze, otzien sartu, horako abesti baten. Eta sensibilitate puntu hori eskaintzie, ez daue daran eskuen. Asko guztia. Eskerrik asko. Asko landu dugu sarrera hori egia esan. Lan asko egon da hor sarrera hortan. Nik Maria ez togakin zelan kanenta zen dunez, eta nik flipeizte benetan. Gehien bat zelan kanenta zuzuk, eta zelan azizaren hori nervizio puntu hori, eta zelan aktu edo zun benetan izen dela itzela. Maria, bueno, 20 berriz esan dizugu, eta gaur berriz ere esango dizugu, ematen diguzuna, ez dakala presiorik, osea, brutala da. Eta gaur beste behin liluratu gaituzu, benetan. Eskerrik asko. Eta Carmele, zube bai, Ondo. Ilenia? Niri pila bat gustatu zait, Maria, ikustea olako registro baten, ez? Normalean ikusten dugu beti, bueno, gehiago mugitzen eta gorputza dantzan, eta gaurkoan bilusik ikusi zaitugu, bai ahots aldetik eta bai mugimendu interpretazio aldetik. Eta berriro ere bete indozu dena, oholtza guztia, beraz, zorionak, Maria. Ja, ez dakitza gehiago. Urduri, ez jartzen oain, Kantatzen baina urduri gaina zuen jartzen. Eta amaitzeko, Maria Molategi? Ez daukat ez ere esateko. Disfrutatu dutela pilo bat, eta nik uste tortako kantatzen dezula, eta nik uste berezkoa dezula, orain atea dezula, ez dakit zatik edo guain arte nun ontzean, baina, bueno, Nune ontzea guain arte. Legazpina! Bueno. Zelion! Maria, nire aldetik zorionak berriz ere, eta eskerrik asko ze gaur ere pilo bat gozatu dugu zuekin dikote. Mila esker. Gero arte golite. Oso lasai nago hain. Falta izan zitaiten aurreko asten pixka disfrutatzea, eta aste hontan lortu dut hori guztia. Urrea balio duten 6 ikuskizunez gozatu dugu, eta gaur goitik bera urrez datorrena, naiz eta astero distira egiten duenaren, Ilenia Baglietto da. Ilenia! Bueno. Saioaren hasieran esan dut, orain berriz ere esan dut, zaude mundial, benetan. Gabonetarako prest, txampan kaja bat ekarriko bat zendu bari, eskertuko genizuke. Bueno, goiz altxatu naiz, ez? Ez, lasai, gora etorri zara, eta hori derreki dago. Norekin abestuko duzu? Norekin abestukot. Broma da. Beñatekin, ez que oso urduri nago, Gala amaieran arte utzi naute, eta... Bai, azkeneko azarazu. Bai, gainera abesti honekin, responsabilidade haundia gaurkoa. Bai, hit bat da. Danok ezagutzen dugu abesti hau, eta, bueno, ez da erresa, eitia. Baina ederra da, Bai, oso ederra. Eta gozatuko duzuena. Pila bat maite dut, benetan, Eta beñatekin batera gainera. Primera da gozada bat. Da gozada bat. Zerrez, egiten dan lan beñatekin. Benetan oso profesionala da, ez da? Oso profesionala da. Benetan, sentitu naiz, berdin, berarekin. Brutala da. Ze ona. Oso ona, bai. Zu prest? Bai, super prest. Beñat, hortxe dakazu. Zure izan dago, beraz animo. Ilenia eta Beñat, ikus dezagun nola ibiliren astean zehar. Baitu zertokatu zaigun. A ver. Txan! Ze ona! Klasiko bat. Ioe, nik txikitan esaten eban. Ioe! Zahame! Abestia da Kristona. Kristona. Bai. Vale, ja, stop. Vale. Bai. Esaldi bat, bez? Ez. A ber, lehenengo gauza, oso txiki egiten ari zara. Ireki haua, pentsatu txikle bat daukazula hauan. Año. Hori da, jan txiklea. Beñaten erronka da, aste hontan, emakume baten abestia, gizonezko ahotsarekin kantatzea. Vale. Hori bai da lasaia, Beitu, ekarri batzut gauzatxo bat, horretarako. A ber, Ilenia, ze leñe dau?
abesti honek daukana da, bueno, momentu batzuetan oso tragikoa dela, eta beste momentu batzuetan oso alaia, ez? Bai. Esan nahi dut, eta horrekin nahi dut jolastu. Child is lonely, take it. Eta bare. The violence causes silence. Sartuta dago baterian, Who are we Bainat hori da lortu behar dozuna, Oso ondo hortik. Abesti potente bat da, karakterizatuta goiez, bi makina elkartu gare, horruzten dut. Mira nola nauen. Hau itzela da. Eta nire bai! Katxo! Berdin gauz! Ematen gazu Oskar bat. Oskar Bai, bat. ez da? Oskar bat naz. Oskar eta Freixini. Freixina. Freixina. Frantzesez. Prestalde maitia? Bai. Topere biogu, Bai, dana muteko prest. Zuekin gaueko azken ikuskizuna, Ilenia Barrieto eta Beñat Arizabaleta. Hung slowly, child is lonely taken, and the violence causes silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. Hear your head, they are crying. With their tanks and their bombs and their bombs and their guns in your head, they are crying. In your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie. Oh, do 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 do. Another mother's breaking, heart is taking over. When the violence causes silence, we must be mistaken. It's the same old theme since 9 till 16. In your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are dying. In your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie. Beñat, zelako pasada. Ilenia, izan da, pasada bat. Ni behintzak geratu naiz, osan nengoen zui begira horrela. Benetan. Benetan. Ai, ze ondo. Neri asko gustatu zait, benetan. Nik esan behar dut, Zorionak. benetan, gozada bat izan dela Ileniakin lanitia. Benetan, eta nahi dut eskatu txalobero bat, jantzitegi eta karakterizazio taldian. Eske berriz ere! Hau paneska, eta mutiak! Bai. Iker, nola ikusi dituzu? Itzel.
abestia berez, ja, bada pasada bat, eta zuek, kriston omenaldia egin diozue Doloresi, benetan. Osa, lortu zuen izan da brutala, eta, eske, gozada bat da ikustea bainat edozein erregistrotan. Eta gaur bai, beste behin. Eskerrik asko. Baina... Zuri, bainat. Txoin, saldiaz, lasai, bota. Bainat, ahotsa nekatuta ikustea. Nekatuta ikustea. Berriro be? Ez lortu balkarraitia. Bueno, hori bebai... Nekatuta Hola, esan gara. gauen ingo gauela, nik iten haun hori, eta Ileniak ingo zauela... Hola zauen adostuta zegoen, ez? Adostutako gauza batzan, adostutako gauza batzan. Bueno, oinitzen maldemak, barkatziat. Zombie. Vale. Eba! Ona, bainat, ona. Carmele. Gaurkoa, izan da zure jarrera, zure aurpegiak nola transmititu duzun dena, eta eske, gero eta hobeto, eta holan jarraitu behar duzu, gorago, eta gaur, eske, zorionak, eske, utzi nauzu, Ze ona, bainat. Zerrik asko. Ze ona. Irakasle oso da, kidok. Alex! Bai, ez. Arrazoi esaldiaz, gauzak antzetak guzu. Larra bestuzu. Laren saiezu. Eta igertia zu, freskutasunen galduzu. Linea bat egon da, baina ez tegu emozionik uki horren lineak. Ez da eroan estrofie, estribilloan destaketako moduen. Ez eso, eske, hain fine dago abestize, detaile txikitsu batek egin dabena da melodize jauzi erain, ez da? Eta Xabierrek esan dauen moduen, agozak apuzpet, kantzeta badeko zu, linea bajatu egiatzu. Pentseta dut horregaitik izan dela, Baina, bueno, aktitudie eta hori inok ez duzun etxen, eta hile zuri bai. Ados. Bueno. Aritz. Niri asko guzti jatena izen da, zure aktuazioa izen da espektakular. Niri asko guzti jat, hori personaje hartu zune, bueno, Ilenia hartu da, ez da bizok hartu zuen personaje hori, eta jolasten horrega, ez da hori da niri gehien guzti jatena, benetan. Eskerrik asko. Zeona. Asko, pio. Eta Maria, amaitzeko? Aldean falta izan zait, pixkat, ez dakit, zerbait sentitzea barruan, ez dakit, intensidaden bat edo zerbait, baina eske esaten diazuen nola atera da, eta nik esan barra daukat oso ondo atera dela. Ez dakit, ja igual zerbait pertsonala da, iritsi zaiten edo ez igual asko kantatu duten abesti bada, edo ez dakit sentitzen dut horrela, ez? Sentitzen dut dagoela, korrekto, bai, oso ondo, baina ez dakit zerbait falta izan zait. Vale, eskerrik asko. Hortze jaso ditugu epaien iritzi ezberdinak, baina zorionak. Nire partetik zorionak berriz ere, eta eskerrik asko zure. Zuei! Artistak. Gero arte, bainat. Brutala izan da, disfrutatot pila bat, Ileniakin lanitian eta gozada bat izan dela. Eta nik uste pasatuko nazen. Pasatu dira gure 6 artista izugarriak bagoazeko holtzatik, eta hau gaua eskaini digutena. Baina dena ez da poza eta laitasuna saio honetan. Zoritzarrez, gaurko kanporatua ezagutzeko ordua iritsi da. Kanporatua eta baita gaurko irabazle ere, noski. Kuadria, ez dakit zerbait argi eukiko ez zuten, edo ez, hasi zareten dagoeneko buruari bueltak ematen. Epaiok gogorarazten dizuet, gaurkoan ere, batetik 5 bitarteko puntuazioak banatu beharko dituzuela. Alkain eta Saldias, zuen kasuan, zuek batetik 6. Bai? Eharki. Gaur ezago berreskuratuko den lehiakiderik, beraz, urrengo saioan 5 lehiakide baino ez ditugu izango. Meritu izugarria duten lehiakideak. Eta orain bai, eman diezaiegun ongi etorria, Beñat, Maria, Irati, Ane, Andoni eta Udarari. Bueno, seikote, dakizuen bezala, zuetariko 5 aurrera egingo ez dute, eta batek etxerako bidea hartu beharko du.
Nola zaudeten? Orain tentzioa. Gutxi gara, behin maila oso altua da, eta ezin da igarri. Ezin da igarri nor jungo den. Ni oso urduri nau, egia esan. Egia da ja 6 garela eta naiz eta udara behan dugu sartu zen, gure arten ondan erlazioa asko zehau da, gogortu da, indartu da. Eta pena handia ematen du. Familia egin dezute, ez da? Bueno, nik uste denon artean egin degula, ez da? Eta bestalde batetik horrek be posa ematen dutza, ez? Osea, guk sentitzen dagoen guzti hori askerian guretzako gordetzen dugu eta horrekin joango gara etxera. Ederki. Bueno, gure epaimaikideek eman dute euren bozka eta ikus dezagun nola gelditu diren emaitzak. Eskerrik asko, Iñaki. Ia ba. Datozela aurrera, Udara, Andoni eta Ane. Epaimaiak erabaki du 21 punturekin eta 4. postuan geratu dela Udara. Zorionak Udara. Eta bikote, tamalez, zuetariko batek etxerako bidea hartuko du gaur. Epaimaiak erabaki du 11 punturekin eta beraz gaurko kanporatua dela Ane. Andoni, 17 punturekin, 5. postuan geratu zara, salbakta zauden. Zorionak. Nik eskatu barret beste txalo bero bat, Anerentzat. Beira, Ane, nik berreskuratu nahi ditut lehen Mariak esan dituen hitzak, nik uste Anek dakala oso ahots pertsonala, berezia, ezberdina, eta horrek egiten duela handi. Beraz, gozada bat izan da, saio hontan. Eretako be bai. Bai. Kristona izan da. Eta nik nahiko nuke, irribarre handi batekin, noski. Gutia, Bai, noski. ze benetan uste dut esperientzia oso polita izan dela. Bai. Espero dut benetan zuk ere hola bizi izana. Bai. Eta, bueno, zuek ezakitzeo zer. Ane, pertsona ederra zara, bai kanpotik eta bai barrutik. Eta hori badakizu ez benetan. Beraz, mesedez, jarraitu holan, eta ez egin atzera pausu bat inoiz, bale? Honek ez du egingo. Hau gogorra da. Hau gogorra da. Ez du egingo. Ane, eskerrik asko, eta... Zuei, benetan zuei, eskerrik asko. Plazer arte polita. Ya está, o sea, ez da eze pasetan kristona izen da, eta eskerrik asko benetan danoi. Ai, joe. Bai, espera nuen. Osea, azkenien ez da izen nire abestirik onena, baina, bueno, ya está, osea, inda da, osea, hemen lagun oso onak ditut. Ai, ama, ez da gure innegarzi, oso positiboa da, hau. Ai, baina ezin dut, ai, bueno, ba hori, ba oso politxa izan dela. Argi dago momentu hauek ez direla atseginak, inorentzat. Venga, goazen aurrera. Irati, Maria eta Miñat.
Hirukote, animo, Zuen artean dagoela gaurko irabazlea. Venga, animoak gora, Gora! Ia ba, epaimaiak erabaki du, 23 punturekin eta 3. postuan geratu dela, Irati. Eta orain bai, ez dago misteriorik? Ez dago misteriorik. Prest? Venga. Epaimaiak erabaki du 36 punturekin gaurko irabazlea dela Maria! Beñat, 24 punturekin, bigarren postuan gratzera, zure zorio, merezi dezuta. Eskerrik asko zuri. Ai, ama! Maria! Bueno, hau zuretzat berria, ez da? Ez. Baina? Pozik hartu ez, ai, ama. Eta orain baki tokatzen den, ez da? Ai, ze tokatzen da orain? Begira, hor norbait hasi da eskoa altxatzen. Ja, jakin berrezu, nei nehar egin arazten dianak idazten dula, ez? Orduan, bakit, oza... Orduan ez? Orduan ez Orduan garo, bezalden egon barko zinake? Orduan ikestek neharrekin. Dema guztien neharrez egon hau, behagin nola txaiatzen? Neharrez, dema guztien. Nik ez neharrik ingo. Baina irabazingo zunekin. Zuk aukeratu. Maria, zuta biok bigarren gelditu ginen. Aukera hona da, irabazteko. Beraz, bakizu? Bueno, ez dakit argi izango duzun, edo ez? Ez. Ba, sentitzen dut, baina ez dakite bihotzak esaten dizunari kaso egin, edo buruak esaten dizunari, edo biak entzun, edo ez dakit ze gomendio eman. Sentitzen dut, baino... Bat? Bi? Eta? Saldia sekin jungo nez. Hau bai, etzen nula espero. Xavier, behitu. Irabazera, Xavier? Irabazera, Hombre. Bueno, Maria, hortxe zure aukeraketa, ia nola moldatzen zareten, eta orain bai, laukote, aurrera! Bost lehiakide izango ditugu datorren astean, oso gutxi falta da final handirako, eta gauza gero eta gehiago zorroztuko dira. Ez galdu datorren saioa, emozioak gorien jarriko dira, eta gu hemen txegongo gara zuen zain, artista izugarri hauekin. Musu handi bat, eta orain bai, gu!